Kaixo, ni Mikel naiz. Oso urdiri nago gaur, baina bukaren kontatuko dizu zerbaiti. Historionak nire etxean du hasiera. Arratsaldeon, Mikel. Egun ona pasatu alduzu eskolan? Bai. Primeran! Lan asko egin alduzu? Bai. Pillo bat. Ederki. Horrelako semea nahi dut. Gaur eman behar zizkizueten notak ez da? Bai. Ea, erakutsi nota horiek. Badakizu mundu gaitariko nina zarela. Eskerrik asko, Mikel, baina erakutsi notak. Eta mundu gaitariko apuena ere. Zer duzu? Erakusteko notak? Eta gutxiena zerretzen gina ere, eta... Mikel, notak! Ikustezagun, lenguaia h.b/n.m, matematika h.b/n.m, euskera h.b/n.m, ingurune h.b/n.m. Mikel, zer esan nahi du h.b? H.b zera n-h-a-u-b-bikain. Hau bikain! Ederki, eta n.m? N.m zera notas magnifikas! Beraz, arlo guztietan bikain eta notas magnifikas atera duzu? Hau, poza. Kaixo, erosketatik gueltan eta dinaz. Ea, urti laguntzen. Ai, Carmen, txunolako seme langilea dugun. Arlo guztietan hau bikain eta notas magnifikas atera dugun. Notas magnifikas hau bikain erakutsen dugun. Ai, ez gara, usi. h.b/n.m, h.b/n.m, h.b/n.m. Baina zen notas magnifikas eta ze h4. Baietz ba, h.b hau bikain eta n.m notas magnifikas. Baina zuk ez aldakizu n.m testa mejorar eta h.b hobetu behar esan nahi dutela. Beraz? Beraz guztia suspenditu du. Dena suspenso! Bai, azkenean ulertu duzu. Alferrontzialakoa! Baina aita! Aita eta aito! Hau da kanora gabea! Ez zaitut gehiago ikusi nahi proetxuzko gizona bihurtu arte! Oi, venga! Urtetik urtera soldadu txarragoak zatozte kuartelera. Baina hemen probetxuzko gizonak bihurtuko zaituztegu. Entzun duzue? Bai! Zein erantzuteko modua da hori? Entzun duzue? Jauna! Bai jauna! Bai jauna! Bai jauna? Ez. Jauna! Bai jauna! Ulertu duzu? Bai jauna! Bai jauna, ez. Jauna! Bai jauna! Bai jauna! Osa... Jauna, bai! Ez, zoratuko nauzu. Erantzun behar duzunean, esan, a sus órdenes, mi capitán, eta kitxo. Jauna, bai! Adarra jotzen alzabiltza? Jauna, bai! Txera, ez, jauna, ez! Baina noretzen daiteke norren astakilloa? Zein da zure izena eta zenbakia? Asusurden ez, mi kapitan! Eta orain zede montresaten ari zara? Orain jo bertan esan didezu! Erantzun behar dizu denean asusurden ez, mi kapitan esateko! Zoratu behar nauzu! Utz ditzakegun txorakeriak eta azkaitezen ariketak egiten! Firme!
Eskubi! Eskubi! Ezker! Ezker! Eskubi! Atzera! Aurrera! Birardia! Aurrera! Eskubi! Ezker! Eskubi! Hau da desastrea! Jarzaitazten berriro jaran! Arin! Birardia! Aurrera! Atzera! Birardia! Eskubi! Ezker! Eskubi! Ezker! Ezker! Baina, zer egin dut hau merez izateko? Deskantxuzko posizioan! Zer rai egiten ari zara? Zor denez, mi kapitan, zuk esan eta nik bete. Deskantxuko posizioa bine duzu, nik onela xo deskantxatzen dut. Zoratu behar nauzu! Alde nire! Soldaduok, orain gure ikurriñari omenaldia egingo diogu. Horretarako banan-bana etorriko zarete gure ikurriñari musu bat ematera. Euskal Herriaren gatik. Espainiaren gatik. Portugalen gatik. Baina, posible da, nondik atera zara zu? Alde nire begistatik, ez dut gehiago ikusi nahi. Zoroetxe aurra niretzat ez dela konturatu nintzen, eta egunkarian lanen baten bila hasi nintzen. Hau bai! Diru asko erraz irabazteko aukera, liburuak saltzeko jendea behar dugu. Eta honela, liburuak saltzen hasi nintzen. Benetan, interesatzen nahi zaizu. Bai, noski, baina irurek ez dituzu eta motxeratzen ere mamuga uze. Bueno, bai, agian bai, baina... Begira zen alako motxila otore aukaten. Zizatea batik, egon euro bat ariko horatuko zizut. Baina, ni liburu esatzen atori naiz. Bai, gizona, lasai, oantxe jarretuko dugu liburokin. Enga, tori motxera. Eman erakta jaztaba. Tori, egon erdo. Tauain guazen historiak.
Zeman liburu nahi dituzu? Ba, oa eta betxatu. Nore ardura dio aspaldu gertatu. Zakoa, ez zein interesatzen. Aur. Bueno, zer egin godiago ba, gutxean ez motxila aprobetxatuko dut. Bikain, Mikel. Gainera motxila puskatuta dago. Ea, beste horretan zeiatuko naiz. Kaixo, muskulitos. Kaixo, kaixo, makumia. Zera, gaur zure zorteko eguna da. Aizu, moñoño, agian zurea da zorteko eguna? Tira, historiako hiru liburu hauek eskaintza berezian ditu. Eskaintza berezia nik egingo dizudana. Emakumea joan beharra dut, agur! Ez, moñoño, arazu nirekin. Aiene, aiene, lan hau pentsatzenen baina askoz gogorragoa da. Egunon, gaur zure zorteko eguna da, historiako hiru liburu hauek merke-merke saltzen abil. Historia, utzi begiratxo bat emoten. Hiru liburu hauen egin. Azkena saldu ditut! Aizu, baina ez dira zu ordaindu. Zu! Arri gelitu zen dindak saltzaz ez zela nire lana. Berriro ere lan mila jarraitu nuen. Oraingoan bai, jatetxe baterako lan zerbitzaria behar dugu. Hau zela nirea! Mikel, gaurko eguna froga eguna izango da. Lana ongi egiten baduzu kontratatuta zaude. Lasei nagusi hona geran, primeran joango da. Begira, mai horretan duzu lehenengo beste da. Nik errekado batzuk egiteko aprobetxatuko dut. Arratxaldean jauna, zer nahi duzu afalteko? Aixo, baina zu? Zu Mikel zara? Eta zuan noni txikitako laguna! Aspaldiko, zenbat debora ikusi gabe. Eman ezo bezarkada bat. Aizu, zure gara da jatetxea. Nire, bai. Rau, bau. Ni jatetxeko izan da lakoa. Ez, hori zerbitzaria baino ez da, nire langiletariko bat. Hau ospatu beharra da, ez erin diekin eta hor dezakegun ardotxo bat. Ez, lan asko dut eta orain. Egon lasai gizon, seguruna... Seguruna... Jabeizak hemen egotia pizkatu txingo izula. Bueno, ba, aspaldiko gara egin handik. Aspaldiko gara egin handik. Orain banoa. Egon lasai gizon, aspaldiko kontu gogatuko ditugu. Ai, azkena, eh? Aizu, gualtzen alza maripili entzunioekin? Maripili la pulga topika ditzen denuena, bai bai. Bai. Tatara! Tatarata! Ratatata! Andereñoak. Eseri mai honetan, mesedez. Zer nahi duzue edatuko ardua oso goxoa dago eta? Ez dugu ardurik edateko ura, mesedez. Ongita, ura.
gizona. Barkatu, barkatu andereño, orain txemertan garbituko dut. Lehenengo platera ekarriko dizuet. Bidean sopa! Hau desastrea. Ai, barkatu! Jauna horrein txemetan garbituko dut. Astak irten alakoa, zer remontre egiten ari zara? Zer gertatzen da hemen? Zegertatzen ez, zure zerbitzera koite bera zitzen dut dugu. Hori da, karbona gabea. Ai! Ai, nagusi jauna! Guzti honek! Azalpen erraza du! Mazkortuta zaude, kentzaik ez nire berri biztatik. Bagoa zen mendik! Markatu joan, Andereo, kentzaik ez da joan. Otortu hau jatetxea konbidatzen du, janaririko osoenak aterako dizkizuet. Ongi da geratuko gara, baina bestean kasartze bat eta bagoaz. Eseri mesedez. Ai, nik bai eseri beharra dut. Neka eginda nago eta... Hango darra jotzera, ez gara sekula gehiago voltatuko. Mikel, kalera! Ai! Hau zoritxarra! Ez dut ez zertarako balio! Entzun ongi, Mikel, ni egetetxe hau iritsi naizenetik barrez lehertu egin naiz. Aktoren bilan ebilen. Ni zure kontatatzen zaitut antzerkirako. Egia da kontratatu ninduen, demora luzez entxeioetan eman genuen. Azkenean, heldu da eguna. Horregatik nago hain urduri. Badakizu nola ditzen den antzerkia? Lara!